Gaurkoan aurten historian ikusiko dugun lehenengo gaiarekin hasiko gara, Aintzinako Erregimeneko Europa, 17 eta 18 mendean. Hau nahiko modu xome eta azkarrean ikusiko dugu, oso laburbilduta alderdi teorikoa. Gero lantxo pare bat ingo ditugulako taldean eta ados. Orduan hemen ikusiko dugun izango da, pixkat aztaletik oinarrizko ideiak, oinarrizko ezagutza batzuk edukitzeko. Zatitan banatuko dugu, alde batetik ekonomia, bestetik gizartea, hirugarren zati bat gobernu izango da, sortuko den gatazkaren nolabaiteko oinarria batez ere Espainia inguruan eta 7 urteetako gerra eta bar. Kolonietan ze gertatzen ari da kolonien momentu garrantzitsu bat, eta azkenik pentsamenduak nola aldaketa sakon bat sufritzen du edo kontrakoa gozatzen du eta pentsamendu berri batzuk sortuko dira garaiontan munduaren aldaketaren poderioz eta mundua gehiago aldatuko dutela. Aintzinako erregimena 16-18 mende bitartean Europan dagoen sistema sozial, politiko eta ekonomikoa dugu. Garai oso luzea da, aipatu dugun hau, eta beraz, garbi dago, leku eta denbora tarte hontan, ezberdintasuna daudela. Egiten ari garena da, oso zabala den orokortasun bat, bai? Sozialen esan genezake, erdiaroko oinarriak duen gizarte batean aurkitzen garela, sistema estamentala ditzen zaio, nun 3 estamendu nahiko impermeableak ditugu, alde batetik noblezia eta kleroa, uneko gutxia osatzen dutena edozen gizartetan, eta gizartearen zati handiena errixea dela. Egia da, pixkanaka denbora hontan eta are gehiago hemendik aurrera 18 mendean sortuko dela 3. estamendu bat, nolabait edo aldaketen ondorioz eta aldaketa horiek areagotu edo azkartu ingo dituna, burgesia, badakizue. Sistema politikoan kokatzen monimaera, sistema politiko zabalduena, estatu gehienetan, Europan, izango da monarkia absolutua. Eta alderdi ekonomikoan aurkitu ginateke garai hontan oinarri nagusia nekazaritza dela, jende gehiena nekazaritzan aritzen da. Lurrasko ere ez dira nekazarienak, baizik eta bere jabeenak. Jabetza feudala edo erdi feudala mantentzen da oraindik, bai noblena, bai elizarena. Noski behar dira manufakturak, behar dira zapatak, behar dira aiztoak, behar dira barkuak, bai. Baina manufaktura horiek sortzeko modua oso tradizionala, normalean enpresa edo taller txikietan eta askotan gremio nahiko itxien kasi feudalen esku dago. Esan genezake ekonomia iraupeneko ekonomia bat dela, bai? Nekazal ekonomia, baina iraupen ekonomia. Nekazaritzari dagokionez lur gehienak esan dugu, noblezia eta elizaren zati dira, lanketa berriz herriaren gehiengoarena. Eta 18 mendean aurkituko gera, teknologia pixka eta aurrera egiten dula, bai nekazaritza teknologia, bai modu berriak sortzen direla nekazaritzan aritzeko, inkluso kolonietatik etorriko direla produktu berriak, Espainian eta Euskal Herrian nabarmenki arto eta patata garrantzia handikoak izango dira, eta horrek egiten du produktibitatea handitzea. Nekazaritzaren produktibitatea handitzen baldin bada, erraza da ulertzea eragina duela, bai, gizartearen, elikadura mailan, elikadura gehiago dago eta gainera kalitate hobea du. Horrek beste faktore batzuekin, teknologiak ere eragiten du adibidez medikuntza alderdietan eta nola zaintzen diren hainbat eta hainbat gaixotasun edo zauri, baina produktibitate horrek, bai, eragingo du Europan hazkunde demografiko nabarmen bat gertatzea. Hazkunde demografiko horrek bere eraginak ere izango ditu. Merkataritzan antzeko zerbait, bai? Merkataritza garai hontan kostaldeko kontu badea nagusiki, bintzat handiena bai, komunikatzea asko errazagoa delako, eta azkarragoa delako bai ibaietatik, baita itsasoan,
Eta 18. mendean aurkituko gara, bai, aurreko urteetan egindako konkistak ez zabulkuntza Europatik egin duela Europar herrialde hauek izatea kolonia oso zabalak mundu osoan zehar. Eta bertatik ekartzea hainbat eta hainbat produktu eta Europako produktu manufakturak eramatea eremu hauetara, batez ere enpresa handi batzuen bidez, ikaragarrizko dirutzak egingo dituztenak. Hemen garai hontan akumulatzen joango den kapitala oso handia izango da. Eta kapital hori erabili ahal izango da. Bai? Adibidez, enpresetan eta manufaktura enpresa handiak eraikitzen. Ikusiko dugunez zertxo bait aurrera. Merkataritza handitzen da, gizartea handitzen da, hazkunde demografikoa delako, manufakturen beharra handitu egingo da, eta erdiaroko gremio haiek, txiki haiek ez dute nahikoa produzitzen, eta 18. mendean aurkituko gara gizarte klase sozial berri bat sortzen ari dena batez ere hirietan, handitzen ari diren hiri horiek hazkunde demografikoaren ondorioz, nola baiteko behar berriak sortu direla, eta manufaktura lantegi handiagoak antolatzen dira, askotan, erregari esker edo beste prozesu batzuk ematen direlako, orain ez gara sartuko, gremioetatik kanpo. Gremioak pixkanaka, bai makaltzen direlako, bai lege bidez deusestatu egiten direlako, legez kanpo egiten direlako, desagertu egingo dira, eta enpresa berri askeago bat sortuko da. Bai? Hori da, ikusiko dugunez, liberalismoaren oinarri ekonomikoetako bat. Hemen ere produktibitatea handitu egingo da, eta horrek ere egingo du kolonietan gehiago saldu ahal izatea, eta ikusi ezenez, nolabeteko hazkunde prozesu bat sortzen da garai hontan Europan eta Europaren inguruan. Esaten genuen hazkunde demografikoaz ohartzeko, kontuan izan, adibidez, 1700-1800 bitartean, Britania hundiak 9 milioi biztanle izatetik 16 milioi biztanle izatera. Frantzian 19 milioi izatetik 27. Espainiako hazkundea ez da hainbestekoa. Espainian nolabaiteko atzerapenarekin gertatuko dira prozesu guzti hauek. Ez du esan nahi gertatzen ez direnik. Gertatzen dira modu motelago batean. Aurkituko gara 7,5 milioitik 11 milioira pasatzen garela, Italian 13 milioitik 18 milioira, Alemanian 12tik 23ra, bikoiztu egiten da praktikamente, eta adibidez Rusian, ere herrialde nahiko atzeratua izango da, baina biztanle asko dituna 14 milioitik 36 milioira pasako da. Bilakatuko da, Europako bilatzen jazten, baina bilakatzen da Frantziatik gora, ikusi aldea, 19 milioi zituen Frantzia, 1700 urtean, 14 Errusiak, 27 izango ditu 100 urte beranduago Frantziak, 36 izango ditu Errusiak. Hazkunde izugarria, hori bai, pobrezia handia. Ikusiko bagenu, ez gera sartuko, lantxo bat egingo dugu, nola dagoen, hau zabalduta, 1500-2000 bitartean, gizartearen, poblazioaren hazkundea Europan izugarria da. Ikusiko genitu beste lurralde batzutan, adiesasian, oraindik zabalagoa dela ikusiko genuke. Bigarren puntuan, gizarteari dagokionez, esango dezake, pasatzen garela gizarte estamental batetik, klase gizarte batera. Gizarte estamentala, inoiz entzun dezue, hasiera batean 3 estamendu zeuden, noblezia, kleroa eta herrixea, eta gero, aipatu dugunez, jungo da sortzen burgesia. Noblezia eta biztanleria dira talde privilegiatuak, sozialki, ekonomikoki, zein politikoki. Depende herrialdea, 2-5 suposatzen dute gizartean. Zertxo ibegiago leku batzutan, seguramente. Baina jende gutxi. Hauen boterea dago oinarrituta oinordetzan. Oinordetza bat, justifikatuta dago modu divino batean. Ez dute, orokorrean, besteak bezain beste zergak ordaintzen. Dituzte jurisdikzio propioa, lege propioak, epaitzerakoan adibidez, zigor propioak, ezberdinak, xumeagoak. Dauzkate administrazioko postuak kasu askotan. Kontrolatuko dituzte elizaren postu nagusiak. Ez da kasualitatea, adibidez, Britania hondian, erregea izango dela eliza anglikanoaren burua. Eta bezpikoak nobleak izango dira. Antzeko zerbait, ejertzitoan askotan, generala, komandantea izatera, iristen dena, ez da meritu militarrengatik. Batzutan ere bai, baina askotan ere bada, noble baten seme, delako alaba ez, noski.
Hori bai, ezberdindu beharko genuke goi noblezia eta B nobleziaren artean. Ez dakate zer ikusirik, berain arteko aldea ere izugarri nagusia, nabarmena da. Eta goi kleroa eta B kleroan inguruan, igual. Ados? Vale. Herrixeari dagokionez, ari gira hitz egiten, herrialderen arabera ere bai, 95, 98 bitartekoa dela. Hau gira, privilegiorik ez dituztenak. Bai? Gehiengo bat landa eremuan bizi dira. Gutxi batzuk hiri eremuetan. Naiz eta hau, denboraren arabera, denbora aurrera doan enean, haunditu egingo da. Landa eremuan lurri gabekoak dira gehienak, eta lur jabe txiki batzuk ere badaude. Hauenak biziraupena izango da helburu nagusia. Egia da, badaudela ere batzuk, nekazarien artean, nahiko aberatsak izango direnak. Arrazoi ezberdinengatik, lortu dituzte lur zabalagoak edo emankorragoak, askeak dira eta badute diru bat. Hauetako batzuk burgesia bilakatu dira, landa burgesia bat. Hiri eremutan berriz izango ditugu. Baztertu asko, eskale asko, pobre asko, beraien helburua noski biziraupena, herrixea, gehienak artisau, langilea da morroi lanetan arituko direnak, eta gero, pixkanaka handitzen jungo den burgesia bat, burgesia txikia ere badago eta handi bat ere sortuko da, ekonomikoki oso potente izango da leku batzutan, batez ere hiri komertzialetan, kasu Espainian, Sevilla, ala Cadizen izan daiteke Italian Napoles, izan daiteke Parisen, izan daiteke hainbat eta hainbat Venezian, adibidez, hirietan, eta hauek izango dituzte, alde batetik merkatari txikiak, tailerreko jabeak, baitere funtzionarioak edo negozio gizonak. Ados. Burgesia barkatu 18. mendean zehar, haunditzen jungo den gizarte talde bat izango da. Biziraupenetik ateratzen dira, eta esan bezala batzuk aberastu egingo dira. Nahiko modu harrigarri batean gizarte estamental horren barruan. Oso talde dinamikoa izango da, oso garbi izango dute hezkuntza maila handitzea garrantzitsua dela beraientzat, eta beti faltan izango dutena, batez ere ekonomikoki potenteak bilakatzen direna, izango da botere politikoa. Ez daukate ordezkapen esanguratxorik udaletxeetan, ala estatu mailan, edo probintzietan, edo diputazioetan eta bar. Eta hor sortuko da gatazka. Nahiko dute hori, logikoa denez. Gobernuari dagokionez, monarkia absoluta dugu, Erdi Arotik aro modernora pasatzen gera, erregea primus inter pare bat izatetik, lehenengoa berdinen artea izatetik, hau da, nabarmentzen den noble bat da, beste nolabaiteko oneritzia duena, baina beste nobleak behar dituna, noblezia horrek, noble gehienak boterea galtzen jungo dira, erregeak irabaziko du botere hori, prozesu luzea da, eta ez degera kasu hontan sortuko, eta estatu indartsuak sortzen jungo dira. Hori bai, esan beharra dago, gaur egungo estatu motarekin konparatuta, gaur egun teknologiak ematen duen aukera estatua kontrolatzeko gizartea eta inkluso gukeu biztanleria, broma bat ziren. Baina badituzte ezaugarri batzuk, armada egonkorra, finko bat profesionala, administrazio sare bat profesionalekin, funtzionarioekin, zerga sare bat funtzionarioekin ere bai, administrazio horren barruan epaitegi funtzionarioak erregearen legea nolabait edo ordezkatzen dutenak, sortuko dela pixkana herrialde hauetan monarkia absolutua Europan zehar. Ez leku guztietan. Hontan ere ez dakagu denbora izartzeko, interesgarria da ikustea nola Britania Handia eta provintzia batuetan, batez ere Britania Handiko kasua oso esanguratsua da, monarkia absolutua baino sortzen dena da gaur esango genukena monarkia parlamentario bat. Ze ez deta aipatu, baina nobleek bere boterea nolabait edo eragin ahal izango dute bakarrik gorteetan. Eta gorteak normalean erregeak deitzen ditu, badirua edo laguntza militarra behar duenean. Baina bestela ez ditu deitzen, eta beraz noble horiek ez dute esanguratsua den botere politiko bat askotan. Britania Handian bai izango dute. Hau da, oso azkar hurbilduta Erdi Arotik aro modernorako bidea monarkia hontan. Ari gira hitz egiten, 16.
bitartekoa. Garaiuntan, Europako erregi dinastiak indartu ingo dira, dinastia gehienak berain artean familia dute, ezaugarriak zerrendatu behar baitugu, jainkoaren eskubidea da arrazoi nagusia beraiek boterea izateko, hereditarioa da, horregatik beraien errege baten eta gehiago erregina baten helburua da seme-alabak edukitzea ahalik eta azkarren eta bete beharra ere bai, monarkia mantentzeko. Ez da existitzen gerora ezagutuko dugun botere banaketarik, legeak dekretuz esartzen dira, erregea justizia administratzen du, da epaile nagusia, eta teorian behintzat nahi bezala gobernatu ez dake. Gero garbi dago, zaila izango dela, aplikatzea nahi duena, nion saiakera egin daiteke. Armada profesionala bilakatuko da, eta erregearen menpe egongo da, gizarte esan dugun estamentala izango da, eta boterean benetan mugatu egongo da goiko klasera, zentralista izango da, nahiz eta oraindik zentralistago bilakatuko da, ikusiko dugunez liberalismoarekin, ze oraindik ere daude, adibidez Euskal Herrian, foruak, edo zenbait hiri edo lurraldetan foruak, hau da legi propio batzuk erregek onartu behar dituzte. Noblezia eta kleroaren onarpena du, ideologikoki eta boterearen arabera mantendu egiten dute erregearen botere sistema hau, eta daka burakrazia bat indartsua. Indartsua aurrekoarekin konparatuta, berriz diot gaurkoarekin konparatuta broma bat ziren. Bai? 18. mendean, ideia berriak daudenez, absolutismoa berritu egin beharko du bere plantamendua. Bai? Eta deituko da absolutismo ilustratua. Entzun dezue, dena herriarentzat herririk gabe. Helburu nagusia, esan genezake, boterean mantentzea dela, familia hauek boterean mantentzea. Errusian izango dugu Katalina bigarrena, jakin desaztuen, Prusian Federico bigarrena, Austrian Josep bigarrena, Espainian ezagunena Carlos hirugarrena. Eta hauek guztiak pentsamendu ilustratutik, entzun dezue, Diderot, Montesquieu, hauen pentsamendu ilustratetik nola baiteo liberalismoaren astapenak izango direnak, bai, erreformak egiten hasiko dira. Moldatzen hasiko dira mundu berri bat sortzen ari delako. Izendatuko dituzte erreformen aldeko ministroak, modernizatzen hasiko dira alderdi ekonomikoak, alderdi, justizia alderdiak, administrazioa, garraio bide berriak zabaltzen hasiko dira, hobetzen, merkatu eta industrial liberalizatzen lehengo gremioen aurkako legeak azalduko dira, hezkuntza zabaltzen, ez bakarrik noblentzako hezkuntza, eta zabaltzen hasiko da, zientzia ere bilakatuko da helburu nagusi bat, estatu batena, zientziak badu pixu bat, eta administrazio modernizatu esan dizuan bezala. Arazoa, politikan, botere banaketan oso aldaketa urriak egongo direla eta hori gatazka sortuko. Bai? Gatazka nagusiak garaiuntan, 18. mendeko Europa hontan, izango ditu Espainiako ondorengotza gerra, 1701-1714 bitartekoa, Austriako ondorengotza gerra, 1740-1748, eta 7 urteetako gerra, 1756 eta 1763 bitartean. Ja, pista bat dugu, askotan, garai hortan sortzen diren gerrak, eta oraindik garai batean ere sortuko dira, baina aldatzen jungo da, etorkizunean ez ditugu lakoak izango da errege hiltzen denean eta zalantzan jartzen denean nor izango da bere ordez. Da botere gerra bat. Logikoa da sistemarekin, bai? Tronu joko bat, Juego de Tronos, zerbait da. Baina mundua aldatzen ari den hortan, sortuko dira begizte gatazka batzuk mundu berri horren aurrekariak izango direnak. Alde batetik, ikusiko dugun Amerikak Estatu Batuetako independentzia gerra, 1775 urtean eta 1776an independentzia aldarrik panerekin, Frantzia iraultza, denodakizu ez zer den, 1789 urtean sortuko duela lehenengo errepublika parlamentarioa erregeak atu ondoren, gauzan pentsa ezina, eta justo jarraian 1803 eta 15 bitartean gerra napoleonikoak, hauek mundu aldatuko dute. Espainiari, Euskadiri eragin ikaragarria sortuz.